M masadun partikula bat VR potentzial zentral baten eraginpean egitzen ari da. Hau da, VR betetzen duen baldintza bat, R infinitorantz doanean V zeroantz joala, ze energia potentziala beti dago konstante bat izan ezik dago zehaztuta, orduan beti baldintza hause konstante horren balioa ematen digute. Ondorengo egin funtzioa Hamilton-darren autofuntzioa bada, hau beraz esaten digute Hamilton-darren autofuntzioa dugula, beraz Hamilton-darra hause dugu, bider psi izango da berdin, autobalioa ez digute esaten zein den, bider psi. Non hemen txagertzen den alfa hori positiboa izan behar du, positibo izan behar du, ze bestela esplotatzen duelako uin funtzioa. Galdetzen digutena da zein den VR-en adierazpena. Lehenengo eta behin, hau betetzen denez, orduan, gora ezagun zein den daukagun energia potentziala zentrala denean daukagun Hamilton-darren adierazpena, erabilgarria izan dezakegulako, ondorengoa dugu. Minus h barra karratu zati bi m, bat zati r, r-ekiko bigarren derivatua, r bider psi. Hau dugu energia zinetiko radiala, gero bestaldetik daukagu L karratu zati bi m r karratu bider psi, energia zinetiko ortorradiala, gero daukagu energia potentzialarekin lotutako ekarpena eta azkenik autobolia bider psi. Gauza interesante bat daukagu hemen, konturatu inbergara, hemen daukagu uin funtzioak, ekarpen diferenteak ditugula, hemen daukagu x eta beste guztia r-ekiko menpekotasuna dauka. Uin funtzio hau, L karratuaren autofuntzioa daukagu ere. Izatez, goratzen badugu, daukagun energia potentziala zentrala bada, orduan Hamilton-darra eta L karratu trukakorrak dira, eta beti aurkitu dezakegu bien aldibereko autofuntzio oinarri bat. Baina ez du zertan eta Hamilton-darren autofuntzioa L karratun autofuntzioa izan behar. Orduan, gerta daiteke Hamilton-darren autofuntzioak eta L karratuarena ez izatea. Baina, kasu honetan bai. Kasu honetan, hemen txaukagun Hamilton-darren autofuntzio hori, L karratuaren autofuntzioa dugu. Izatez, hori nolabait goratzeko, gora ezagun X-en adierazpena harmoniko esferikoan jartzen badugu, ondoren dugula, alde batetik leheneko daukagu konstante bat, bi zati hiru, bider R, bider I bat, minus I bat, bat. Orduan, hau horrela izan da, nahi badugu jardetzakegu, uin funtzioa olakoa geratzen zaigu, R, bi, pi, zati hiru, mentxaukaun R hause, mentxaukaun R honekin simplifikatzen zaigu, beraz, I bat, minus I bat, bat, eta gero bestaldetik R-ekiko menpekotasuna ematen duen ekarpena. Orduan, hemen txaukagun lehenenko ekarpen hause, menpekotasuna geloarra ematen duena, ikusten duzuenez, bietan L berdin bat daukagu. Hori dela eta hemen txaukagun uin funtzioa, L karratuanen autofuntzioa dugu, L berdin bat dagokion autobalioa izan da. Ez da LZ-aren autofuntzioa, baina kasu honetan berdin zaigu, ikusten duzuenez Hamilton-darrean, ez da horrelakorik agertzen. Orduan, L karratuanen autofuntzioa, ez da LZ-aren menpekotasunik ez dalako agertzen, hori da esan nahi nuen. Orduan, hemen txaukagun uin funtzioa, L karratuanen autofuntzioa izan da, ordezkatzen badugu, hemen txaukagun ekarpen honekin, L berdin bat izan da, L karratu honen gainean aplikatuta, honek baten duena da, H barra karratu, beraz, L karratu uin funtzioen gainean aplikatuta, ematen duena da autobalioa, L berdin bat izan da, H barra karratu, L bider L gehi bat, da bi bider uin funtzioa berriro. Orduan, hemen txaukagun Hamilton-darren adierazpena kasu honetan, errazagoa geratzen zaigu, eta ondoreko adierazpena hartzen du. Minus, H barra karratu zati bi M, bat zati R, energia zinetiko radiala, ez du ekarpen berdina hartzen du, energia zinetiko ortorradialak pixka bat aldatzen dala, hemen txaukau bi H barra karratu psi zati bi M R karratu, eta gero daukagu, gehi V R-en funtzioen daukaguna bide psi, energia
bider psi. Bueno, orduan, hau egingo duguna da pixka bat gehiago txukunduko dugu, eta horretarako zera egingo dugu. Bueno, lehenengo eta behin, hementxe agertzen diren konstanteak direla eta h barra karratu zati bi m daukagu, hementxe daukagu h barra karratu zati bi m ere, orduan egingo duguna izango da hementxe daukagun guztia bider h barra karratu bider bi m zati h barra karratu egingo dugu, eta honetan hementxe agertzen diren konstante horiek hemetik kentzen ditugulako. Orduan daukagu alde batetik, minus bat zati r, daukagu hemen r-ekiko bigarren deribatua, r bider psi, gehi, bi h barra karratu, barkatu, hemen daukagu bi zati r karratu, bider psi, gehi, bi mv zati h barra karratu psi, da berdin, bi me zati h barra karratu bider psi. Orduan, hementxe dauzkagun hauek, bi hauek, bestera batean deituko ditugu, batez ere, guztietan konstante hauek ez idazteko, bai? Orduan, hau deituko dugu V tilde energia potentzialekin dago lotuta, baina bider konstante hau denez, V tilde deituko dugu eta gauza bera egingo dugu beste honekin. Hau ere, deituko dugu energia tilde deituko dugu. Hori alde batetik. Gero bestaldetik hementxe daukagun basati R ekarpen hori, beste aldera pasatuko dugu, hemetik kenduko dugu nolabait, eta horretarako egingo duguna izango da dana bider R. Hementxe daukagun funtzio hause bider R egingo dugu. Orduan, hori bider R egiten badugu, orduan hemekoa simplifikatzen da, orduan hementxe daukagu bider R, bider R, bider R. Orduan, ikusten duzunez, hementxe guztietan, ekuazio honetan agertzen da, ekarpen edo termino guztietan agertzen da R bider psi, R bider psi, R bider psi, R bider psi. Eder bider psi hori deituko dugu U. Bueno, eta azkenik, U horrek, guztia hau da batez ere dekoratzeko eta pixka bat itxura errazago batekin adierazteko daukagun uin funtzioa, bai? Hamilton darraren ekin lotutako ekuazioa. Orduan daukagu, alde batetik, R-ekiko bigarren deribatua uren gainean aplikatuta, gehi bat zati R karratu bider U, gehi V tilde bider U da berdin E tilde bider U. Bueno, orduan, ikusten zuenez, hementxe daukagun geratzen zaigun ekuazio hause, pixka bat errazagoa dugu, eta hori bai, daukagun uren adierazpena, psirekin lotuta dagoena, gora ezagun U hori dala R bider psi, orduan, daukagu alde batetik, nola baiteko angeluen menpekotasuna ematen duena, da R bi pi zati iru, angeluekiko menpekotasuna ematen duen ekarpen hau, gero aldetik edo beste aldetik daukagu R irubiren, ber minus alfa R. Beraz, hau da daukagun uren adierazpena eta egingo duguna izango da, hau da, ordezkatuko duguna, hementxe daukagun uin funtzioa. Segura helburua izango da V tilde hori ateratzea. Claro, hementxe daukagun ez ezagun haus ere, ikusiko dugu ze gertatzen den ez ezagun horrekin, autobalio horrekin. Bueno, orduan horretarako egin behar dugu, gure helburua izango denez esan dugunez, hau hemen honen gainean ordezkatzea, beraz horretarako egin behar dugu uren R-ekiko bigarren deribatua. Bueno, horretarako egin behar duguna da lehenengo deribatua eta gero bigarren deribatua. Hementxe jarriko dizuet zein den ateratzen zaidan uren bigarren deribatua, pixka bat konpontzen badugu, pixka txukuntzen badugu adierazpena, ateratzen zaidana ondorengo adierazpena da. Iru laurden, R minus bat biren, ber minus alfa R, minus iru alfa R bat biren, minus alfa R, gehi alfa karratu, R iru biren, minus alfa R. Bueno, hau da, batez ere, hemen egin dudan da bakarrik geratu egin naiz, urekiko bigarren deribatu hau egiteko, zerekin geratu naiz ekarpen honekin. Ze beste guztiak,
hementxe agertzen diren beste guztia ekarpen hause simplifikatu egiten da guztietan eta bakarrik kontuan hartu beharko duguna izango da R-ekiko menpekotasuna ematen duena. Hori dela eta orduan hemen ez dauka zentzurik hementxeko nuin funtzio hause normalizatzea, ze bider A egiten badugu normalizatzeko, behar dugun A batekin biderkatzen badugu, orduan A hori guztiaetan agertzen denez, simplifikatuko litzaiguke, eta ez luke inolako ekarpenik izango V tilde hause kalkulatzeko. Beraz, ez dauka zentzurik, normalizatzea denbora galtzea izango litzatekelako. Orduan, hemen daukagun urekiko bigarren deribatua kalkulatuta gero, egin behar duguna da, hemen guztien hemen daukagun adierazpen honetan, ordezkatzen dugu. Bueno, orduan, lehenengo eta behin, daukagu da termino hause, jarriko dugu berriro termino hause, baina negatiboa dana hemen daukagun ikurra hause dalata. Orduan, daukagu minus, iru, laurden, R, minus, bat biren, eber, minus, alfa, R, minus, iru, alfa, R, bat biren, minus, alfa, R, gehi, alfa, karratu, R, biren, eber minus alfa R, hau da energia zinetiko radiala dana, gero hortaz gain daukagu gehi bi zati R karratu R iru biren eber minus alfa R, hau da energia zinetiko ortorradiala, beraz, emeti datorrena, horretik datorren ekarpena dugu, gehi V tilde bider U, dugu R iru biren eber minus alfa R, eta azkenik daukagu autobaliorekin lotutako ekarpena. Eber minus alfa R. Bueno, orduan ikusten zuenez guztietan agertzen da eber minus alfa hori, beraz guztietatik simplifikatu dezakegu, eta hortaz gain, egin dezakeguna da pixka bat hause txukuntzeko, egin dezakegu ekuazio hause, zati R ber iru biren. Hemen agertzen dena bai honen, hemen agertzen den bider R, edo zati R ber iru biren egiten badugu, ondorengo adierazpena lortzen dugu. Minus iru laurden, R minus bi, gehi iru alfa, R minus bat, minus alfa karratu, gehi bi R minus bi, gehi V tilde, da berdin E tilde. Bueno, eta, hau da, pixka bat hause txukuntzen badugu, orduan ikusten baduzue, hau R minus bi, eta mentxauko R minus bi daukagu, orduan egingo duguna izango da, bietan batera eramago dugu, daukaguna da, bost laurden R minus bi, gehi iru alfa R minus bat, minus alfa karratu, jarriko dugu hau beste terminora eramango dugu, minus energia tilde, eta daukagu hemen minus V tilde. Bueno, orduan, ja azkenik hause positiboa izateko, egingo duguna izango da, dana minus bat egingo dugu, minus, eta beste bi hauek geratzen zaizkigu negatiboak. Bueno, beraz, hause da daukagun V tildearen adierazpena zuzenean V-rekin erlazionatuta dagoena. Baina, hemen daukagun konstante hauek, determinatu gabeko konstante hori. Guri esaten digute, energia potentzia honek baldintza hau betetzen duela. R infinitorantz doanean, V tilde, V esaten digute, zeroaz doala, baina V zeroaz badoa, V tilde ere zeroaz joala. Eta hori betetzeko, egiten badugu, hementxe aplikatzen badugu, limite R infinitora eramatzen badugu, orduan hau 0 orantz dijoa, eta horretarako ezinbestekoa da, hau baldintza hause betetzeko, bete behar dana, zera dugu E tilde, beraz, determinatu gabeko konstante hori izan behar dela berdin, minus alfa karratu. Edo bestera batean esan da, autobalioa dala berdin, minus H barra karratu zati bi M alfa karratu. Beraz, V-ek betetzen duen baldintza hori, interesgarria edo ezinbesteko izan da, energiaren autobalioaren balioa ateratzeko. Beraz, badaki gauza dela. Naiz eta guri ez da hori guri eskatzen digutena. Guri eskatzen digutena da V-ren adierazpena. Baina, klaro, baldintza hori ezinbesteko da aplikatzea, energien balioa ateratzeko, orduan bi hauek simplifikatzen dira, eta zuzenean daukagu,
Nola, V tildearen adierazpena dala, hementxe daukaguna. Eta V tildearen adierazpena beraz, jarriko dut, dala berdin, minus lau, minus bosati lau, R minus bi, minus iru alfa, R minus bat. Eta, ja horrekin V-ren adierazpena berreskuratu egin dezakegu. Azken finean, V tildearekin dagoela V-re dugu V tilde bider H barra karratu zati BM. Beraz, azkenik, V eta hori da guri eskatzen digutena, energia potentzien adierazpena da H barra karratu zati BM minus bost laurden, R minus bi, minus iru alfa, R minus bat. Orduan, hauze nolabait, irudikatzen badugu, hemen txaukagun tarte txiki honetan, ikusten dugu olako R 0 denean minus infinitonaz dijoala, ikusten dugu, beraz, eta R infinitonaz badoa 0 dijoala ikusten dugu, beraz, olako gauza bat izango genuke. Bueno, ja beraz, lortu dugu zein den V-ren adierazpena. Eta horretarako, ezinbesteko izan dugu, Hamilton darraren autofuntzioa betetzen duen ekuazioa, jatorrizko ekuazio hori landu egin behar izan du.